We'll go on the horse and carriages, and then we'll go line dance in the afternoon, have a lovely time. Hello, welcome to Great Yarmouth. Here's your hotel. We hope you have a lovely stay. We'll take you on the horses and carriages tomorrow. Great Yarmouth, pelikula edo filmaren prentsaurreko honetara, saio ofizialean lehian dugun filma da, 70. edizio honetan filma hitz egiteko, hemen daude bertako lantaldeko kide gehienak. Aurkeztu egingo ditut ezkerretik eskuinera, Filipa Reis, produktorea, Ricardo Adolfo, gidoigilea, Rita Cabarzo, aktorea, Nuno López, aktorea, Marco Martiz, zuzendaria, Chris Hitchen, aktorea, Romeo Runa, aktorea, eta Joao Ribeiro argazki zuzendaria dauzkagu. Pozarren gaude, gurekin dauzkagulako. Eta, galdera erantzunen txanda hasi aurretik, interesgarria izango da, behar bada, Filipa zuzendariak edo Marco Martín zuzendari nagusiak proiektuaren nondik norakoak azaltzea, nondik etorri zaizue inspirazioa, urte askotan landutako filma da. Bai, oso proiektu luzea da. 2017an hasi zen proiektu hau, eta egia esan behar badut, amaieran, ni gonbidatu egin ninduten, bertako Great Yarmoutheko elkarte batek, Zitxein izeneko elkartea gonbidatu ninduten, bertako antzerki komunitario batean parte hartzeko, eta bertan badago Portugalgo inmigranteen talde handi bat, eta behar izan hori dute, bertako behar izana ezaguteko izan ere, ez ezaguna zen errealitate bat zegoen, eta bertan gerturatu nintzenean azkenean bertako Portugalgo krisiari buruzko film bat egiten hasi nintzen, eta ikusi ginen, hort krisi garaia zela, Portugalen etzegoen lanik, eta beraz, hainbat pertsonak inmigratu zuten Great Yarmouthera erresuma batura. Eta bertan, arrazoi ezberdinengatik egin zen immigrazioa, eta Ingalaterra izan zen helburu herrialde horietako bat. Ni bertako Portugalko immigranteekin lanan hasi nintzen garraio horretan, 2017an bertan. Orduan, antzerkirako proiektu bat landu nuen, ez aktoreekin, baizik eta herrieko bertako herritarrekin eta lantegiko langileekin, izan ere bertan dagoeneko titulu hori hartuko nuen, eta horrela iritsi nintzen hiria ezagutzera, Great Yarmouth ezagutzera, eta bertako errealitatea ezagutu eta hango langileekin jarduten hasi ondoren hasi nintzen film bat egiten hiriari buruz. Zerbait gehiago gehitu nahi zenuke, Marco Martins, nola abiarazi zenuten proiektu hau? Na verdade foi o Marco, deu-me o guião a ler e na altura... Gidoia irakurri ondoren, benetan inpaktatuta geratu nintzen, eta abentura honi ekiteko gogotsu, naiz eta hasiera batean nahiko beldurtuta nengoen, izan ere nire lehen film luzea zen, hau, eta ohartzen nintzen dimentsio exigentea izango zuen filma izango litzatekeela hau. Paralelo com vários outros trabalhos que eu também já tinha feito. Lanari ekin nionean, beste lan batzuekin paraleloan ekin nion, izan ere Portugaldik kanpo bizi ziren migrante komunitateekin abiarazitan euskan jada hainbat lan, eta islatu nahi nuen Portugaldarrok nola egiten genuen lan atzerriko herrialdeetan. Oso interesgarria iruditu zitzaidan gaia da, horrek asko erakarri ninduen. Honek eragin handia izan zuelako. Galderarik badago, publikoan? Bai, film bikaina ikusi dut, bikaina da golazoa, sekulako gola esango genuke, hau futbol eremuan. Iruditzen zait ezin zela hobeto egin. Sin duda, porque interpretazioa bikaina izan da. Argazkia zoragarria, hor ere sekulako gola, bikaina benetan.
Eso sí, no he comido carne y eso Egia da, ez dut haragirik jan eguerden eta oso ongi etorri zait, Es en plan positivo, te quiero decir. Baina alderdi positiboa da, dagoeneko sartuta nengoen historiaren barruan, filmaren barruan, eta hori da bilatzen duguna, zinefilook hori nahi dugu, unibertso horretan, pantailaren barruan, historia horren barruan sartu nahi dugu. El compañero me ha quitado la pregunta, claro. Galdera lapurtu didazue, nik ere galdera horixe egin behar nuen, nondik datorren historioa, noiztik hasi zineten historio eta proiektu hau lantzen, galdetu nahi nizuen. Zer galdera egingo dut orain? Bueno, hasieratik lantalde osoa erabakita zenuten, izan ere, hor daukazue Chris Hitchen aktorea bera ere, eta egia da honek Ken Loachekin lan handia egin ohi duela. Zer esango zen iguke lantaldeari buruz, ekipo osoari buruz? Bai, filmaren hasieratik bagenuen bertako, pieza horretan lan edo hartzazan horretan lan egin zuten batzuekin lan egiteko gogoa. Hau da, bertako hiri honetako lantegietan egiten zuten langileekin, lan egiten zuten langileekin jardun duten. Eta nik hainbat urteetan ere hainbat langileekin lan egin dut. Eta egia da, aktoretako askorekin batzu bakarrik soilik antzerkian lan egin dudala. Eta hori dela eta, hemen agertzen den antzezleetako batentzat lehen aldia da zinemagintzan. Gehienak edo asko behintzat antzokitik, antzerkietatik zetozen. Eta hori dela eta, casting luze bat egin genuen. Azken batean, elkarrizketak egiten genituen casting horietan, gaiaren inguruko gaietan, eta bertan Ken Loachen film bat topatu nuen, eta egia da indarkeriaren gaia oso konplexua dela. Bertan agertzen dena, iruditzen zait indarkeria frustraziotik datorrela. Ez gara jaiotzetik indarkeria barnean dugun izakiak. Nahi dugun hori lortzen ez dugunean, etortzen zaigu indarkeria hori. Frustrazioaren aurrean dugun erreakzioa da, animalik izango luketen moduko erreakzio bat da. Hori dela eta, Ken Loachen filma ikusita, ikusi nuen, pertsonaia nagusia, oso zaurgarria, euskorra zela, baina zintzoa ere bai, eta iruditzen zitzaidan interesgarria zela pertsonaia horri indarkeria gehitzea. Sistemak berak eraldatu duen pertsonaia bat bezala, bertako pertsonaia guztia eragiten die sistemak, deformatuta daude sistemak eragindakoa, eta euren maila emozionala, afektiboa eraldatuta dago. Bertako inguruak, lantegi horrek eragiten du, izan ere lantegiak berak jan egiten dute pertsonaiak, eraldatu egiten ditu. Aquí estoy. Parabéns. Me quedo ahí porque mi portugués, a menos que... Zorionak, eta hitz hori bakarrik, parabéns bakarrik esan dezaket portugesez. Felizmente. Parabéns no solamente para cuestiones Eta zorionak ez bakarrik orain arte aipatutakoagatik, baizik eta ikusten dudalako, ausartak izan zaretela eta immigrazioa erakutsi duzuela, Europa barruko immigrazioa ausardiaz erakutsi duzuela, gure herrialdeak, Europako herrialdeak ere hor kokatzen dituzuelako, eta bistakoa da, hitzak berak, bertako traturik edo errespetu falta hori nauritzen da, eta hori da izebergaren tontorra edo punta esango genuken, hau da, immigrazioetik haratago doana, izan ere, immigrazioak hegoaldeko Global South horren kutsua du, eta zuek ausardiaz erakutsi duzue hori baino gehiago dela. Eta beraz zoriondu egin behar zaituztet berriro. Nire galdera horixe da, justu. Ze erreakzio
izango da honen aurrean? Ze, baduzue adierazlerik, nola neurtzen duzuen honen eragina? Pentsatuko duzuen ez, edo pentsa dezakegun, film honek testu inguru honetan, Europako testu inguru honetan, deigarria egingo dela. Eta arreta dituko duela, eta bertan, badirela lehen mailako eta bigarren mailako herritarrak ikusiko duela. Zer reakzio izango du? Parece-me que o cinema Iruditzen zait, zinemak eta arteak gaur esan handia dutela. Zerekin ezinbestekoak dute, izan ere haien bidez informazio eta irudiak errazabaltzen dira, eta gaur-gaurkoz oraindik espazio libre bat da. Non, hainbat auzi planteatu ditzakegun. Sormenerako espazio bada, behar bada azkena izan daiteke ez zinema bakarrik, arte mota guztiak izan daitezke sormenerako eta gai hauek libreki lantzeko azken eszenatokia. Horregatik, egia da, film honek atentzioa deitzen duela, baina ez errealitate bate inguruan bakarrik, hau da, bertako bizi ditugun azken krisien ondorio bat, eta politika neoliberal horren erantzun bat agertzen da, ondorio bat agertzen da, eta agertzen da nola langileek herrialez herrialde bidaiatu behar duten, eta oso interesgarria da izan ere Portugalen lanik ez zuten pertsona horiek beste lan baldintza batzuk onartu behar izan dituzte. Bertako kontratu hori, filmen agertzen den kontratu hori onartu dute, baina ez dute lan baldintzarik, azkenean industria aurreko egoerara garamatzan baldintzak daude hor, ez dago lotura zuzenik, hitzarmenik, eta ikusten da nola bertako langile horiek behar hori dutela, eta ez dute ohiko txanda bakarrik egiten. Aparteko orduak ere sartzen dituzte, eta badakigu pertsona hauek 16 ordu egin zizaketela lantegi hauetan, edota garbiketa zerbitzuak bera ere, oso toksikoa diren produktuekin egiten den horretan, azkenean, bertako langileek osasun arazo larriak izango zituztela, eta ez zuten inolako asegururik, ez zuten inolako babesik, eta hori errealitate bat da. Bertan bizi diren Portugaldar hauek errealitate hori dute, baina ez da Ingalaterrako errealitate esklusibo bat. Eta ez nuen horretaz bakarrik hitz egin nahi. Ni gonbidatu egin duten bertara lan egitera eta bertako biztanlez hitz egin nahi izan dut, baina ez da leku honen arazo esklusibo bat, Europan mailako arazo bat da. Alemaniak hainbat milioi migrante behar dituela ez dutenak edo eskulana behar duela esaten digutena momentu honetan, zera galdetzen dio gure buruari, nola integratuko dira pertsona horiek bertako gizartean? Badakigu, Europako biztanleak hazi ahala, hau gero eta gehiago planteatu beharreko gaia izango dela. Bertan dugu, filmaren lantalde zabalena eta aktore asko ere gurean dauzkagu, eta nahi nuke, kontatuko balute, nolako esperientzia izan duten filmaketa honetan, bertan aktore batzuk profesionalak dira, baina beste batzuk ez, ongi ulertu badut. Nola lortu duzue elkar eragin hori, elkarrekintza hori? Ez dakit norkasi nahi duen. Beatriz, behar bada. Posso começar Quem eu? que era? Primeiro começou tanto eu Ni neu hasiko naiz. trabalhámos logo Bai ni, na bai Beatrizek, na altura em que estava a preparar a biok peça, Markori laguntzen hasi ginen filmaketaren prestaketa horretan. e portanto essa foi Aktore berriekin lan ginean ere hasi ginen, eta a minha primeira nire kasuan behintzat, contacto com esta realidade. hori izan zen errealitatenekin nuen lehen kontaktua, lehen harremana. Pertsona horiekin nuen lehen harremana. Gero batzuk filmean sartu ziren, eta historia honek No meu caso não é bem uma asko breve história, porque lagundu dit, acaba de chegar quando o filme começa, portanto, mas para perceber um bocadinho qual seria o futuro. ulertzen zein izan daitekeen E, portanto, Carlos nire pertsonaiaren etorkizuna baldin eta Ingalaterran geratuko balitz. Hori izan zen nire lehen kontaktu, oso garrantzitsua izan zen. Lanketa bat egin genuen hori ikusteko. Eta oso garrantzitsua izan zen niretzat beste aktoreekin, eskualdekin, bertako langileekin nuen kontaktua, arrazakeriarekin nuen kontaktua ere bai, gogoan dut, estava a sair do táxi para entrar pela primeira vez no hiri hotel. horretara irten nintzen lehenengo aldian, taxitik irten nintzen hotelera joateko, eta taxistari ordaintzera nintzen, eta esan zian Portugaldarra zera, ez da, bai, erantzun nion.
Zertara zatoz, lanera edo turismo egitera? Lanera esan nion. Eta E esse foi o meu primeiro contacto com um problema que existe Eta hor- e isso que existe no filme, porque existe naquela região. hori izan zen nire lehen harremana, harriduraz begiratu zidan, eta egia da, hori dago eskualde honetan. Brexitaren aldekoen den gunean da, eskualdea da, eta iruditzen zait filmean hori agertzen dela. Na altura em que começámos a fazer a peça, se não me engano. Garai horretan Brexit aurreko garaian geunden, pre-Brexitean geunden, eta Ficou-nos nas veias. hori izan zen bertako biztanleekin izan nuen lehen harremana, eta barnean geratu zitzaigun asko lagundu zigun sentsazio horrek filma osatzen. Ondoren, filmaketa egin ondoren, Que eu acho que influenciou pandemia a rodagem etorri zitzaigun, dos personagens. eta horrek ere eragin handia izan zuen. Gure Ainda hoje pertsonaietan. É a primeira vez que eu vejo o filme, portanto, isto não é uma reação muito Eta egia da, hau da filma ikusten dudan lehen aldia, eta ikusi eta bere alako erreakzioa da hau niretzat. Eta oraindik ere iruditzen zait amesgaiztoa dela filma hau, eta guk bertan bizitu genuen amesgaizto bat izan zela. Gaia bera ez da amesgaiztoa, bakarrik filmak eta bera ere oso gogorra izan zen, oso baldintza gogorretan gelditu egin behar izan genuelako. Filmak eta filmaren erdi-erdian, eta bertako pertsonaien sorkuntzan ere eragin zuzena izan zuen honek guztiak. Ez naiz gehiagik luzatuko. A rodagem começou em março. Filmaketa 2020ko martxoan hasi zen. 3 semanas e fomos Eta guk 3 astez filmatu genuen, e depois a rodagem Ingalaterratik Portugalerako azken abioia hegaldi hartu genuen, gero 6 hilabetez eten egin behar izan genuen filmaketa, foi das primeiras rodagens a começar eta itzuli ginenean, da pandemia e que fazia com que rodar filme bertako pandemiaren baldintza eta neurri guztiekin egintzen lehen filmetako bat izan zen, beraz baldintza horietan filmatzea, paranoia baten erdian filmatzea bezala zen. La experiencia. ¿Cómo sentís? Zein da zure galdera, esperientzia? Nola bizitu zenute filmaketaren esperientzia? Hainbat gauza esan ditzake hemen, ez dakit nondik hasi ere. Penso que não sei se por conta da pandemia ou se é um movimento. Ez dakit pandemiaren eraginagatik izan zen, Tenho a sensação de que edo aurretik zetorrenaren ondorioa den, baina iruditzen zait eraldaketa handi baten aurrean, atarian gaudela Europan. Eraldaketa politikoaren atarian iruditzen zait mugimendu handi baten garaia datorkigula. tenho sentido que Eta azken urteetan alguma coisa nas artes que seja alguma coisa sentitu dut pena que tenha algum significado. artea erabil dezakegula merezi duen zerbait sortzeko, esan nahia duen, hau da, eraldaketa horretan lagungarri izango den zerbait sortzeko aukera. Ea mundu hobeago bat lor dezakegun, planetarekin eta naturarekin dugun harreman hobetu dezakegun, eta gure hobe beharrez ere jardun dezakegun hori gero eta presenteago izan dut, eta film hau prestatzen ari nintzenean, kontzientzia hori benetan neuregan neukan. Ni migrante izan nintzen Ingalaterran, oso txikitan. Ikastera joan nintzen Ingalaterrara, geroan geratu nintzen bizitzen, ez zitzaidan oso ondo joan, nire ibilbide artistikoak etzen oso ondo hasian, eta beste lan mota batzuk egiten amaitu nuen. Duinak ziren lanak. Inoiz ez nintzen lehenago giza duintasunaren galera honekin harremanetan egon. Galera hori nabarmena da film honetan, eta oso zaila egin zitzaidan kontzientzia horrek eragin zidan inpaktu hori onartzea. Erresistentzia handia jarri nuen, eta bertan egoteari erresistentzia handia jarri nion. Eta Marko, bera Rottweiler handia izanik, Marko ketzidan utzi, eteten beste filmetan ere, gertatu izan zitzaidan, kontzientzia handia hartzen dut nik filmaketan, eta horrek
ukarazi egiten dit, baztertu egiten dut nagoen edo filmak behartzen nagoen leku hori. Eta berriro ere kontzientzia hori zetorkidanez, saiatu nintzen, bilatzen, nire pertsonaian sartu, baina nire pertsonaiatik ihes egiten aldi berean. Bertako zikinkeria, odolaren, gorotzaren usaia etengabe hori nabaritzen duen pertsonaia baten aurrean nagoa, baina era berean bizio ere hortik datorkio eta joko horretan erortzen da. Bertako gorotzorren bizi horretan eta nazka horren artean kokatu behar izan nuen nire pertsonaia, bai, lantegian lan egiten duten guztiek edo filmarekin harremana duten guztiek jardun zuten, ikusi ditugun indioilarren hiltegi batean, denboraldi batez lan egin zuten, eta iruditzen zait, denboraldi hori, nahiz eta ez oso luzea izan, ezinbestekoa izan zela, bertako eralaketan eta sormen lanean ere. Sarritan pentsatzen dut, nik ez dut metodologia jakin batekin lan egiten. Baina pentsatzen dut bestetik lan fisikoek, esperientzia fisiko hori, ezinbestekoagoa dela pertsonen psikologiagan egiten dugun lana, baino eta iruditzen zait, Tania, pertsonaia honetan gauza asko argitu genituela, deskubritu genituela lanaldi horri esker. Para mim esta experiência que o Marco me proporcionou foi muito rica. Marcok eskaini zidan esperientzia oso aberasgarria izan da. Nik Marco antzerkigintzan lan egitetik bakarrik ezagutzen nuen, gero gonbidatu egin ninduen film honetan parte hartzera eta aukera izan nuen. Hiri horretara joateko aste bakar bat izan nuen nire ikerketa pertsonalerako, hiri ezagutzeko, bakarrik joan nintzen bertara eta neure burua topatu nuen bertan portugaldarrak bilatuz edo espia bat banintz bezala han bizi ziren portugaldarren atzetik joaten nintzen, euren elkarrizketak entzuten nituen, jazartu egiten dituen, eta hori, oso aberasgarria izan zen niretzat, beren errealitatea ezagutza oso aberasgarria zen, haien bizipenetaz hitz egiteko aukera eman zidalako, eta Markok esaten duen moduan, eta egia da, arteak baduela ahalmen hori, arteak munduari erakuts diezaioke, oso garrantzitsua dela hitz egitea, eta jendaurrean hitz egitea, eta artistok aukera dugu benetan gai garrantzitsuez hitz egiteko. Aktore gisa ere hau oso garrantzitsua izan zen niretzat, ikasi nolako bai pertsona gisa ere, zinemagintzan, eta egia da oraindik zineman, aukera gutxi izan ditudala, baina izandako gutxi horietatik ikasi dut, garrantzitsuena konfidantza izaten ikastea dela. Eta gisa honetako filmetan batez ere non protagonistak bertan bizi diren pertsonak dira, bertako migranteak dira. Eta euren egoera horretan aktore izatea, kasu honetan niretzat existitzea zen, han egotea, haien ondoan egotea. Eta sinestea, nolabait hori nahikoa izango dela. Behar bada oso bistakoa den zerbait irudituko zaizue, baina oso zaila da aktore batetzat hau egitea. Oraindik ere prozesu horretan nago, konfidantzia izaten ikasten ari naiz, simplifikatzen, eta nire lankideekin batera hor egoten, presentzia hori izaten. Eta eskertu egin nahi dut bertako biztanleen eskuzabaltasuna, eta eskaini didaten esperientzia hau zuekin lan egiteko aukera izan dut, asko ikasi dut zuek lanean ikusi, eskerrik asko, Marko. Oh, it's me. Sorry. Yeah, it was a great opportunity to work with. Let me unplug them things. Niretzat aukera bikaina izan da, barkatu kaskoak enduko ditut. Aukera handia izan da bertan beste herrialde batzuetako beste kultura eta hizkuntza batzuetako pertsonekin lan egitean. Niretzat erronka handia izan zen.
non ezagutzen ez nuen gai bat landu behar izan nuen. Erronka handia izan zen niretzat beraz. Bertako baldintzengatik, konfinamentuagatik, filmaketa egiten hasi ginen, berriro itzuli behar izan genuen, gidoia erabat aldatuta zegoen itzuli ginenerako, eta hainbat gora bera izan genituen. Ni ez nago hain ohituta Markorekin lan egitera, zu bezain ohituta behar bada, eta egia da naiz eta konfinamendu garaian egon, eta Islandiako garagardoa izan ez bagenu asko zokerrago pasako genukeen, gogorrago izango litzateke, eta dena bukatu denan egia da nire alkoholarekin daukadan azorekin amaitu zela, eta gero gin tonikak ere hor egon ziren, baina oso ahulak ziren, ez dakizu gin tonik bat ondo prestatzen. Eta esan zidaten, Markorekin maitasun eta gorroto harremana izango genuela, izan ere erekitzen ereki egiten gaitu, baina apurtu ere bai, eta hainbat erronka jarriko dizkigu bidean, gero etorkizunari aurre egiteko eta behar bada eskerrak emango dizkiogu filma amaitzea. Norbait gehiago zerbait esategirik badu, ez zen nabil. Egia da, lan bakoitzaren ondoren, horrelako egoera bat iragan ondoren, pertsonarekin lan egin ondoren, indartsuago sentitzen zara, indartuta ateratzen zara, hori esan nahi nuen. Laburritz egingo dut, iruditzen zait nire lankidek dagoeneko gehiena esan dutena, eta haiekin erabat ados nago, eskerrak eman nahi dizkizuet, denoi, aktore gisako egin dudan esperientzia hau bizitzea ahalbidetzeagatik uste nuen lehendik, ez nuela sekulalakorik biziko, ez nuela aukera hau izango, eta niretzat pozgarria izan da, eta pozarren hartu ditut emandako jarraibide guztiak, eta zuen esperientziatik ikasteko izan dudan aukera. Markorekin ere lan egiteko aukera izan dut, eta oso exigentea da berarekin lan egitea. Beti bilatzen du egia, momentuaren egia. Eta ez duzu iesbiderik, bertan behartuta zaude, egoera horretako egia hori topatzera. Eta iruditzen zait, ingeles ez dakit zergatik, horrentxe hartu nahiz ingeles ez ari zuten, bai, ni hemen nagoelako, filmatzen ari garenean, egia da, gerturatzen nahi zenean, bera ingeles ez hasten zen, bitxia. Now I continue in English. It's an international festival, so. Ingeles hasi naiz edo horrela jarrituko du. Nazioarteko jaialdia dago, ezta? Nik portugesez, frantsesez, gaztelaniaz, ingelesez eta italiar pixka bat ere, hitz egiten du. Eta dantzan ere bai, dantzatzen ere badakit. Iruditzen zait momenturik hauskorrenetan, ezagutzen ditugula, deskubritzen ditugula gure benetako indarrak, pertsona gisa edo aktore, interprete gisa ditugun indar horiek. Eta baldintza horrek asko laguntzen dit, asko animatzen nau Markoren moduko zuzendari batekin lan egitera, oso zorrotza delako, beti amildegiren ertzean mantentzen gaitu delako, bere pasioak besarkatzen gaitu etengabe, eta hainbat egoera larri bizi ondoren plana aldatzera lortu ditugu, eta egia da, pertsona migrante horien gana gerturatu ginenean, haiekiko harremana estutu genuenean, pandemia iritsi zen, filmaketa eten behar izan genuen, eta ez genekien zen izango zen gure etorkizuna ez, filmarentzat bakarrik gure aktore gisa genuen etorkizuna ere kolokan jarri zen momentu batean, eta itzuli ginenean, orduan, dagoeneko bagenuen esperientzia bat ziurgabetasun horretan, jada, ez zegoen perspektibarik, ez genekigun etorkizunak zer ekarriko zukeen, eta itzuli nintzenean, niretzat oso bideia intentsua izan zen, filma amaitzeko, eta dimentsio hori, bizi genuen tentsio hori, filma bukatu behar hori, nolabait horrek biziarazi egin zigun gogotsu ekin genion berriro lanari, eta
produkzioan bazegoen berriro ere lanerako grina hori. Lantale tekniko osoak gure gainean bagenuen beltxarga hori eta giza paisai hori ikusten genuen. Great Yarmouth bizi genuen, geure barruan generaman eta, bueno, eskerrak eman nahi dizkizuet denoi eta Markori bereziki aukera hau eskaintzeagatik. Aktore egiteko aukera hau eskaintzeagatik. Niretzat badago gai garrantzitsu bat aktorekin lan egiten dugunean gisa honetako proiektuetan. Políticas e, portanto, não é só quando nós estamos a representar a mulher, o índio, Ikusten dugu é quando nós estamos a representar também nola guk Great Yarmouth aurkeztu genuenean isso é o meu trabalho enquanto realizador, é que essa escolha política e sobretudo num sítio onde temos os verdadeiros trabalhadores a trabalhar connosco, sejam os eta gurekin lan egin izan dute. acima de tudo consciente. Eta modu kontzientean egin beharreko lana izan da. Eta gisa honetako filmetan ezinbestekoa da lan hori bertan adierazten ditugun pertsona horiekin batera egitea. Naiz eta arrisku bat hor badagoen, izan ere behar bada ez ditugu egoerak behar bezain zintzoki adierazten. La comunidad portuguesa Great Yarmouthen bizi diren portugaldarrak bakartuta dauden pertsonak dira, gizarteratuta daude, ez dago integraziorik. Hori da filmaren arrazoietako bat, izan ere filmak ez du inolako itxaropenerako zergitur ikusten, badirudi ez dagoela etorkizunik. Eta azkenik zer esan zion zehazki taxistak protagonistari ez dut oso ondo ulertu. Irira iritsitakoan zer esan zion. Ez dut oso ondo ulertu. La pregunta es, finalmente, que si tiene alguna... Si la comunidad no hay integración, si viven... Ea, bai, galdetu nahi dut, ea integratuta dauden, bertan bizi diren 10.000 portugaldar horiek gizarteratuta dauden edo ez, bakartuta dauden batetik, eta ea bertako bizipen horiek, hor dauden, eta horregatik behar bada ez dagoen itxaropenik filmaren amaieran. A imigração, o estilo de trabalho que eles fazem, há quase uma zombificação daquelas pessoas, no sentido em que elas bertako pertsonek egiten duten lana oso gogorra da. Pertsona migratzaileak egiten duten lana oso gogorra da. Eta beren helburua da oso goiz lanera joatea, ordu asko lan egin eta etxera bueltatzera. Eta beraz, mamu gisakoak dira, hiri mamu batean izan ere hiri hau hutsik dago denboraren zati handienean, balneario gisako herri bat zen, oso ezaguna garai batean, eta bertako langileak 40ko hamarkadan opor lekutzat hartzen zuen gunea bada, baina beherantzko joera izan dut. Eta hor badago nolabaiteko English Dream bat, ingelesezko amets bat itxaropenerako non migratzaile hauek nahi duten ingeles gisako herritarri izan. Eta beraz, pertsona hauentzat oso prozesu konplexua izan da. Hasiera batean pertsona hauek ez zuten beren bizimodua hitz egin nahi, galetarran zuten bizimodua hitz egin nahi. Izan ere hauen bere bizitzagatik beste proiektzio bat egiten dute eta lantegietan egiten duten lan hori ez da euren ametsekin bat, euren helburuarekin bat. Baina hala eta guztiz ere lanaren gogortasunari heltzen diote. Hori dela eta badago marginala den alderdi hori beti. Lurpeko bizimodu hori eta portugaldar askok bizipen hori izaten dute eta 2009an migrazio fluxua hasi zenetik
Brexitaren aurreko aldiko hainbat Portugaldar joan ziren bertara, denek gutxi gora bera antzeko lantegietan lan egiten dute, bertako lan baldintzak ere aldatuz joan dira, pixkanaka. Esate baterako bertan enplegatzaile handiena, eskualdeko enplegatzailerik handiena, asko maite zuten Portugaldalek janaria eskaintzen zieten, lan baldintza hobeak, enplegu nahiko ohikoak, arruntak ziren, eskaintzen zirenak. Eta badirudi garaiotan ez dagoela enplegurik lan jakinak bakarrik, baina hasieran hor bazegoen enplegu hori. Eta 2009an bertaratu ziren pertsonek errotzeko aukera izan zuten, bertan integratu ziren. Eta bertan lanen hasi ziren bazeuden langile Portugaldaren elkarte bat, eta bazuten babesik, baina elkarte hori desagertu egin zen. Eta momentu honetan, oraintsu, duela urtebete jada etzegoen antolaturiko elkarterik, Portugaldarren elkarterik, baina hainbat Portugaldarrek zuten kafetegi bat, beren janaria saltzeko postu bat, edota hilapaindegi bat. Eta ez da bakarturiko kale bat, bertan dagoen kale bat da, kale nagusiaren paraleloan kokatutako kale batean daude, postu horiek edo denda horiek, eta hiria pixkanaka aldatu egin dute. 2017an ni iritsi nintzenean, gonbidatu egin ninduten hiria bisitatzera, eta hor, ideia harrigarri bat ere agertu zen, eta hitz egin genuen berriro ere artearen zeregin edo errol horretaz. Portugaldarrentzat errealitate hori ez ezaguna zen. Eta filmaketan hasi nintzenean, ohartu nintzen, bazirela hainbat pertsona denboraldi jakin batzuetan lan baldintza horietan aritu zirenak. Gidoigilea, Ricardo eta Joao hemen dauzkagula baliatuz, galdetu nahi nuke, Nunuk ere esan du, badagoela hor amets gaizto zantzu bat filmaketan, eta iruditzen zait bisualki ere, argazki dagokionez ere, hori adierazi nahi dela. Nola egin duzue planteamendu hori? Eta Ricardori, gidoigilari ere, galdetu nenion, nola osatu zuen gidoia? Bertan lekukotza errealekin egintzen gidoien zati handi bat fikziozko filma da, baina hor badaude errealitate zatiak, ez da? Eskerrik asko. Bai, nik argazki zuzenari bat ezagutu nuen, eta nire lehen zailtasuna izan zen, nik lan egiten nuen zuzendariaren buruan sartzea. Kasu honetan Markoren pentsa moldean neure ganatzea edo bertan bere buruan sartzea erronka handia izan zen. Baina ere berean pentsatzen dut gure elkarlana, bai zuzendariarekiko, bai ekoizpen talde osoarekiko, baita makillaje taldearekin egindako elkarlana ere ezinbestekoa izan dela. Eta gure helburua izan da oinarri-oinarrian film bat sortzean, non dena kale itxu batean gertatzen den. Batzuetan oso ilun dago dena eta amaigabea dirudi, baina hor bazegoen argitxo bat, beste batzuetan kale itxu hori maldan behera joaten zen eta espiral forma ere hartzezakeen. Kanpoko grabaketai edo platoi esanari dagokienez, saiatzen ginen nolabait muga egoera hori trasladatzen. Esate baterako bertako pantanoen kasuan plano orokor bat agertzen da, baina ikusten da nola belar horma bat jartzen den aurran eta beste bat atzen, eta hor itxi egin nahi ditugu bertako pertsonaiak eta hortik abiatu ginen irudi horietatik filma sortzeko. Gidoiaren sorkuntzari buruz zerbait esango zeniguke? Bai, egia da gidoia ideazterakoan abantaila handi bat izan genuen, izan ere ikerketa bat egin genuen hasieran, oso zintzo oso berazgarria zen ikerketa bat egin genuen, eta ikerketa hori oso baliagarri egin zitzaigun, eta eragin handia izan du filmean zehar, eta honek errealitate zantzu handia eman dio pelikula osoari. Gero,
egia hori mantentzen saiatu ginen, arreta osoa hor jarri genuen, eta 5 urte hauetan nik galdera hori sarritan egin diot nire buruari, zergatik filmatzen dugu istorio hau, beste istorio bat ere filma genezakeen. Eta Brexita gertatu zerean, gogoratzen naiz, nola berri bat irakurri nuen non Gabon kanpainarako Ingalaterrasoan etzegoen indio jarrik, nahikoa indio jarrik, eta nik neburuari galetzen nion, indio jarren falta da albistea hemen lan baldintzarik ez dago errespeturi langilekiko, ni migrante izan naiz betidanik, eta iruditzen zait arazori oso garrantzitsua dela eta heldu beharrekoa, baina bertako enpresariak, Ingalaterrako enpresa mundua indio jarrez zegoen kezkatuta, eta hori ikusirik konturatu nintzen historia kontatu beharra geneukala. Ez zintzelako horrelakorik onartu, kezka hori onartu. Ingelesez hasi naiz, erantzuten, baina behar bada aldatu egingo dut. Hizkuntza ni, jarraituko dut, Great Yarmoutera iritsi nintzenean, nik taxi bat hartu nuen hotelera iristeko, eta galdetu didate ez da, zer gertatzen taxista, galdetu zidan bai, Portugaldarren nintzen, eta esan nion baietz, noski, telefonoz zizketan entzun zidelako, esan nion bai, noski, eta esan zidan, ados, eta ordaintzera ninduanen esan zidan, lanera edo turismoagatik etorri zara, nik esan nion lanera, eta ordan esan zidan, beste bat zirkurako. Hori izan zen nire lehen erantzuna, jasunuen lehen erantzuna Great Yarmouten. Amaitu egin behar dugu, prentxorrekoarekin azken galdera beraz. Galdera benetan, barkatu filma benetan oso iluna da. Baina badu erakargarritasun bat, iman bat dauka. Usaindu egin dezakegu bertako odolori, bertako gorotzori, usain hori. Eta bestetik badaude barruko estenen zuzendari eta kanpoko eta oso bateratuta daude. Eta hor No One Can Ride-en estenak gogoratu dizkit bertako dekoratuengatik eta bertako planoengatik, baina beti entzun dut leku itxietan edo korridoretan egiten delana ez dela bat ere erraza, hori da nire galdera. Bai, pasilloetako lana ez da, korridoretan egiten den filmaketa oso gogorra den galdetzen da. O João já falou bocadinho do nosso trabalho na construção. Juanek dagoeneko, Joauk esan digu, nola eraiki zuen filma, bertako unibertsoa eta ni bertako arkitekturaz, bertako egituraz, pentsatzen jartzen naizenean, beti irudikatzen dut unibertso mental baten moduan. Ez da kasu honetan amesgaizto bat da, baina hala ere unibertso mental bat da. Amesgaizto hori. Eta hiri honi begiratzen diogu bertako langileen begietatik begiratzen diogu. Eta hor, bazegoen unibertso bat non, aldi berean, Joauk esaten zen moduan, klaustrofobikoa zen, baina aldi berean labirinto formakoa. Badirudi ezin garela bertatik atera. Badirudi hamsterrak garela, gure gurpilean, etengabe bira-biran dabiltzanak, eta horrela eraiki genuen harreman hori. Guk mendebaldekook, Europako biztanleok badugu joera bat, eta filmak berak ere azpimarratzen duen alderdi bat da, guk ohea edo etxea eroso den leku bat hartzen dugu, gure etxea, gure bizileku hori ez dago. Film honetan badaude eraikinak, badaude gelak, baina etxerik, norbere etxerik ez dago. Eta beraz, hotz hori, etxaitasun hori oso violentoa da, indarkeriazkoa, eta egia da hori adieraztea konplexua dela,
badago hor idortasun bat beren pertsonaia hauek etengabeko lanean adierazten dutena, gogortasun hori, eta gure iruditegia eraikitzeko momentu hori hortzegoen. Aktorek ere aipatu dute, gerora egon zen momentu bat non hiri hau gaixo zegoen, eta hor bazegoen etengabeko konspirazio zantzu bat. 70%an Brexitaren alde bozkatu zen hiri honetan, eta era berean langabezia tasarik handienetako bat duen herrian da Ingalaterran, eta ez da kontraesankorra, lehen aipateko frustrazio horrekin du honek lotura. Frustrazio horretatik datorkero indarkeria eta hor dago pertsonen deshumanizazio prozesua ere. Badirudi pertsona horiek mamu bihurtu zaizkigula. Eta hori etengabe hortzegoen filma eraikitzeko momentu oro. Unibertso errealista batetik abiatu gara, bertako langileei egindako elkarrizketetatik abiatu ginen dimentsio hori indartzeko, guk okupatu genuen leku hori geure ganatzeko. Baina era berean eta pandemiak indartu duen egoera da hau izan ere egon da momentu bat non gu ere iluntasun horretan mugitzen ginen, gu itzalak ginen garai horretan. Geletan itxita bizi ginen, pandemia garaian ezin ginen irten, ezin ginen gizarteratu, ezin ginen sozializatu, eta beraz bizitu genituen momentu horietan, benetan filman lantzen genuen gaiaren baldintza fisiko oso antzekoak geneuzkan. Eta hori etengabe ikusten da film osoan. Aktorek egindako lanean ere gu geure geletatik irteten ginen bakarrik filmaketarako, gero itzulekin bergenuen gela horietara. Denbora agortzen ari zaigu, eskertu egin diogu lantalde osoari, ona etorri izana, eta zorte ona opari dizuegu zuen lehiaketan. Eskerrik asko.